Lasberritik 5 lagun, lanean geranak jardun, urte osoan egindakoa gaberak utzi dezagun. Etxoion da ekain gero, larre ere bero, Jonanderreke atxitxe jose, superau du honezkero. Gaude bertxotako gogoz, arerioa gogor joz, bakezaleak izanagatik, gerra ematera gatoz. Ez aipatu gerra gauzik, itzuli nahi dugu pozik, gure helburua ez da finala, ondo pasatzea baizik. Larri kantatzen badegu, lasai egongo geragu, baina hori bai ondo egiteko intentzioa daukagu. Hemengo gu guztio euskaldunak gera, hizkuntza bat badegu bera da euskera. Izango bagenuke gurekin batera, euskara aurrera eta erdera kalera. Gure hizkuntza dala, denona euskera, hobeitzengo bagenu, gu guztiok batera. Euskal Herrian danok, euskaldunak gera, hizkuntzatera behar da arroki kalera. Eskolarekin lehen aldiz joan zarete gau bi pasatzera. Lehen aldia da etxetik kanpo gaua pasako duzuena. Goizeko ordubiak dira eta ezin duzue lorik hartu. Amare lana izate zen bai nere gana etortzea, eta beldurra neukanean berriz nik ontsolatzea, eta holaxe goizek ordubik kostatzen zait lo hartzea, sekretutxo bat kontako izuet, nik behar dut pelutxea.